pa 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 tu, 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 pa pa tu, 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 pa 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 pa. Entzuten da, ala ez da entzuten. Uste bai. Dirudienez entzuten da. Beno, jokoa amaiteko garaia da. Bang! Nago nuke ja, dena neukala. Botixa guztiak, ez daukatia dirurik, baina tira. Horren izen bat, bueno, nik uste botixekin nahiko dudala. Zen boterak ez ditut erabiltzen. Eta garaia da amaierara iristeko. Ea zer dakarren honek. Kuriosa, ateratzeko gaita... Baina, ezin dut igo, ez? Ardi zegoen. Beira hor dago pizza. Baiztera. Kamehameak botatzen. Hori horrek ere kentzen aldit. Biratzeko zarelaksa. Azkena izango alda. Bota duzuna. Hau honek kriston indarra dauka, Polita tokia. Eta jo, pam! Zegotako dit, honek? Buu. Bizitza errekuperatzeko abesterik ez. Honek ez dauka... Honek ez dauka ezer. Buu. Kanpaia. Nengoen bani kanpaia jotzeko aukera egongo zela. Eta? Azken bizitza, guazte!
Azken bizitza. Zer geratzen zait? Hau? Eta hau? Zintzaio berriro joaz? Ah! Vamos a hacer. Hemen ere igual izan daude, edo honek ematen dit bizitza. Honek errazten dut bizitza aurkitzen. El churro. Zer da, Fang. Fang. Ikusi dut hor pixka desberdina, eta esan du, bueno, botako naiz. Ba, espada. Nengoian. Ez dirudia zer da honek. Bueno. Titing. Bizitza. Bueno, eta jola, egia zen. Hala, ze guai. Ezin naiz barrura sartu ez zera bezzer. Lautxi. Nengoian ez dago ezerrek. Ere. Ui. Hemen ez da ere. Ostra, lehengo zerri hau. Eskerrak tiro honekin segitu nakatzen dira. Bizitza hemen Mercedes. Oain organo gehiago daude. Musika junda.
Brigidi, brigidi. Honek zesan nahi du. Ezin da hor gelditu. Honek ez duzutako balio. Eta hau izango da final bossa. Phalanx. Ara, zure patuei hiltzea alda. Heriotxa. Hau ezagutzen duen motel. Ara, horrekin nahiko adaltzen. Pikutaratxo. Hori nik esan aldut. Hori nork esan du. Bia ze polita. Egun ez da orain. Hori zer? Nolitaz barrez ari zen. Ara. Igual, jarri behar duena armor. Holako bat hartu dugu. Bazpa.
Ara, hori altzen dena. Pikutara. Ez dut, azkeneko forma garaitu edo haupa ez dainu zelan, justo amaieran harrapatu nauzu. Zer moduz, zer moduz? Zer moduz? Botere gehiago aldauka honek. Ara. Bai, joa. Ultimate Power, Behold. Infinituaren zera, armarria. Zer da? Ezin naiz mugitu. Justo amaieran harrapatu nauzu, ezin dut mugitu. Bai, amaierako pantailara dena lortu nuen aurrekoan, eta amaierako pantaia iritsi naiz. Zer da, hau? Eta nire arerioaren aurka borrokatzen nenbilen, hirugarren fasea da, hau? Ez dakitzen bat fase dituna. Eta, beno, ez dakit zergatik nirekin borrokatuta lortu du infinituaren ezkutua. Eta nolabait, bixa da Thanos, bezala. Lortu dituzu lortu beharren gemak, lortu dituzu ezkutuak eta ezkutuak armarriak gehiago. Eba. Azti batek egin zuen, alako xea da bai. Gauza ez dio dela ezer kendu, monstro honi, eta honek ia suntxitu nago ni. Ez da nahiko abererasoak egitea gainera babesten dela, bai zailago. Haupa katuki, nabarra, zelan katuki. Osasun barra luzea daukazula bai, bino segituan xautzen dit nire osasun barra guztia. Monstro honek.
Jesus. Barra luza izan da ere, begira zer gertatzen zaidan. Zail dago, Esto egiten da, ez diot jotzen. Ezin dut, beste maldima ezin ez barrura sartu ez da. Eta hemen xauten dut, azken aurrekoa. Zaiaren erremontatzea, ostras. Azken bizitza luze egiten ari zara bai, eta ja dena botere guztia galdu ditut eta potixa guztia galdu ditut.
Akabo. Acabó. Listo. Acabo. Ez daukat potisa gehiorik. Eta horrek esan nahi du berriro farmeatzen hasi behar dudala. Hau pate zelan tijera final bossak suntxitu nahu, oraintxe bertan. Eta ia esan ez dakit zer egin final boss horren aurka. Ez nekin zer egin, egia esan. Osa, izango da praktika eta ausaz aurkitzea min ematen dion zerbait. Tortea izatea izango da dena, 140. Kostatzute 120 bider bost? Ni ongi, aujeta pixkat. Vale, pixkat biluztu naiz, aujeta pixkat atzoko karreraren gatik, atzoko lasterketaren gatik, bino orokorrean gustora. Egia esan. Gaur hau bukatzeko amaitzeko gogoz. Aber amaitze deten. Eta nik uste dut final bossa bakarri gelditzen zaidan, ez? Ingo detela dena... Ona. Save state bat, osea farmeatu. 5 potixo izan arte. Eta save state, ze total da farmeatu, itzuli. Farmeatu, itzuli. Farmeatu, itzuli. Hil pasatzen dudan arte. Orduan, kasu honetan, pues hori. Osea, zeia principios, final bossa dela esango nuke. Así que tait. Hortarako eta jola save state bat egiten. Berdin egin nuen Megaman isa dago puntu bat nun jaden bakarrik final bossa. Baina akatzen bazaitu, astentzara galdu duzun guztiarekin, osea galdu duzun munizioa galdu duzu, eta duzu toki txiki bat nun posibilituzun akatu boss batzuk barkatu. Etxai txiki batzuk emate izutela gutxinaka munizioa. Orduan, da, saiakera bat, farmeatu. Beste saiakera bat, farmeatu. Eta justo da, bossaren ondoan. Orduan, azkenan inun bira, save state, eta kitxo. Zait, trampa iruditzen. Eta hau da berdina, osea, farmeatuko dut potisa guztiak edukitzeko. Ja nago final bossean, orduan ja ez du zentzurik galtzen badut final bossaren gana aurka berriro farmeatzea. Paso. Save state, kasu honetan, ez dit gaizki sentiarazten. Uste du ekipatu daukana dela diru ematen dira, ez? Collect money more easily, vale. Haupa ekaitza zelan. Hori da egingo dudana, edabeak farmeatu eta save state.
Ze total, ja, final bossean gaude. Así que... Final bossa ikusi dute kaitza. Hori da nahi dudana, hau dira handienak. Baina zuntxitu nahu. Nitun gelditzen zaizkidan lau potixo, lau edabe, eta... pikutara. Agatu nahu. Nenekin ez da zer egin. Eta hori gargola honek irauten du lapillo bat, Osa, forma hontan irauten duzu la hostia. Baina ala ere, ez nintzen ez da hurbiltzen. Horien pentsatzen izan ustut ez duela ez da herritxo hontatik irten behar. Sartu naiteke dendara. Zapa, meatu berriz. Ui. Ikusi dut bosa no hit pasa duen tipua pakete omen zara. Esan didana. Speedrunner bat. Eta tipo horrek ze pasatzun jokoa, lehenengoan. Zaiak bakarrean. Egia zen nahi sumaten naiz pixka paketillo, Azken aldi hontan batez ere. Denan esan behar dut, honen erasoa hain da basic. Zintzen jintzen. Freddie Mercury. Cheapskate. Bat gelditzen zait. Gero... Pixkat aurrerago PlayStation 2 hartu duanean, eta... Demon Souls eraritzen aizenan, orduan, ikusiko dugu zein den pakete, zein ez. Ez dut inoiz jolastu. Oali hemen izketan gehiagi, eta... Horrekin igual nahiko, Ai, hartu hori. Ostra, bai, honekin nahikoa. Txo. Pam. Vale. También behintzat
Eclipse ikusten ari nintzen. A ver, Xenoble no lortu dezakit egin. Talisman is called fan and it allows you to increase your magical power. Honek zer egiten zuen? Fund Magic more quickly, hori ez du nahi. Eta honek, armor izango da The shock of attacks. Pues armorrekin jungo naiz. YouTubetik zer? Zer hartatu da? Editor alfabetiko. YouTubetik ze pasatzen da. Eclipse bat YouTubetik ikusteak grazia tiene. Nondik ikusten da ondo. Errepikatu behar du dena berriro. Paso de tu culo. Zeratik ikusten dira orain Joker horiek? Lehen ez diren ikusten. Berriz hau, hasieratik dena. Engatxo. Urdai. Bota. Hala. A jugar a pala. Zarain, igo behar dut, horrean, oske... Bizitza emango diteo zerbait behintzat. Ei. Orain hemen... Terrikeria. Egizan ez daukat gauza niri kontatzeko batzutik. Lana, beti bezala. Baja kubritzen nintena bihar dator, así que lan pixka gutxiago edukiko dut egiteko, zori honez. Lan pixkatetaz libratuko naiz, eta posibleko ditut egin, nik egin ditudan gauzak, bueno, egin behar ditudan edo egiteke ditudan gauzak ezin izan ditudala egin. Así que alde hortatikan, konten nago.
Baina, bueno, era berean klasekin hasi gera. Jesús, jo nau, Hau zaila da, ez dakit nola eskibatzen den hau. Egia esan. Eta holaxe. Holaxe, egia esan pixka gogokin hau akatzeko. Joko hau amaitzeko. Eta gero ez dakit zer egin. Zenbait gauzatxo batzuk egin ditu dela. Baina eta torzkidan jokuak dire pixkat luzeak. Haupa noru baitu. Final bossaren bigarren saiakera. Joko hau gustatu? Bueno, bai, ondo dago. Osa, ez dut esango denik Super Nintendoan jolastu da noberena. Ez zurra izatea litzateke, baina, bueno, a ver, ondo dago, Osa, ez berdina da, eta, bueno, merezi du partidatxo bat botea. Merezi du. Osa, gelditu zeranean ja igual klasikoak, Super Nintendo klasikoak jolastu ondoren, kuriosidade bezala, hau ondo dago. Gomendatuko nuke? Bai, klasiko jolastu ondoren. Oda, klasikoa ja jolastu badituzu. Eskerrik asko Katuki hemendik pasatzeagatik. Eta hurrengo arte. Muxu. Ba, gomendatuko nuke? Bai, igual gomendatuko nuke Super Nintendo barrenean sartu nahi duen bateri. Hau da, ez lehenengo joku bezala. Bino, bueno, interesgarria da. Osa, ez da, ez nuke jarriko Super Mario, Donkey Kong Country, Metroid, Chrono Trigger, Final Fantasy VI, oien mailara ez nuke jarriko. Bino, bueno, arcade joko bezala ez dago, gaizki. Honez esaten duen jokoari joko honen nabarmentzen duela Mega Man jokoak zeinoena diren. Bai, azkenean Mega Manen kutsua du, bino pixkat saiatu dire, bueno, beste estilo bat ematen, ez da inzuzena, maparena sobratzen zait pixkat. Osa, maparena ematen du, esploratu dezaket, bino benetan ez dago gauza hondirik esploratzeko edo ez egiteko mapa hortan. Bai, azkenan Mega Manek dauzka boss final
bastante interesgarriagoak, kontrola, Megamanen kontrola tiroka egiteko aukera azkarragoa da, tiro gehiago bota ditzazke batera, orduan ematen dio eraso aukera gehiago, kontrola ere azkarragoa da. Kontrola honen kontrola ona da, baina pertsonaien mugikortasuna ez da oso azkarra, ez dakit nola esan. Ez dakit zer esan orain ze gertatuko den, eh? Bai. Bai, alde batetik hori astiro mugitzen dela, bino ere erasotzen du beti era berdinean, ez dago tiro ezberdinik edo lako zer, beti aurrera, zakit. Megamanekin egon naiteke saltoka, Osa, Megamanekin boss hau izango litzak asko zerrexago. Adibidez. Beti aurrera zutagarren modura. Baina adibidez, tiro hori ezin dut hautsi. Babesten da besoekin txit. Netako kerrena ez da, babestea da. Dire bolita mierda horiek. Dire bolita mierda, Egunen eman behar dioz eta besauken dut dituenan bakarrik oso zaila da, bai. Tiro eta erortzen utzi tiro urdinak ez emateko. Tiro urdinak ez emateko.
zaitez, txo. Ahí, ama. Es que tirokatzen du 0. Petxe eskua goztiak. Ez dut ulertu erortzen utzi hori, Venga, altxa, hombre. Tiro eta jauzi, nondi jauzi da. Las tofas. Korritu da, ez?
Ostra. Tiro behin eta un fly. Ya. Pues... listo. Gakazarra. Ai... Utzitu dugu. Barkatu ez hitz egin izana, ze nintzen gai hitz egiteko. Ere kasu honetan adibidez, Megamanek nola tirokatu dezaken 3 aldiz bakoitzeko, eta honek gehienez 2, eta tiro honekin daukadan tiroarekin behin bakarrik, nola zoaz. Agur Sagrada Familia, naiz fijatu egia esan nahiko Sagrada Familia zen. Bueno. Gure de abrutxoa. Phalanxek ia amaigabearen boterea inbokatu zuen. Baina Faeo Benerando bengatik suntsitua izan zen. Bere kontrolpean eroria aurretik. Armarri guztia dituelarik, Faeo Benerando. Museb, zer nahi du Muse? Botero honekin bere patua beste tokiren batean dagoela ez dio. Must izango da Ponder bezala. Crest of Infinity. Denak batzen direnean da pixkat Gauntlet of Infinity bezala, pixkat Thanos. Infinituaren armarria agertzen da. Eta... irudimenaz haratago doan boterea ematen dio. Eta denak botatzen ditu. Nola ez, itxasora. Hala. Kreste esan genuen armarria zela, ez? Kontu lore piloa dagoela maieran, Boterea ematen du. Boterea ez indarra ematen du. Musika da gehien gustantzea uste dut. Mira. Ez duzte pertsonaia gaugera murrez izatea denik arazta. Gaztabeniko pertsona askoz gutxiago askoz motera egiten dela eta kriston jokoa dira horiek. Ja, ez dakit, igual da... Bossek eskatzen dutela gehiago. Bossek igual eskatzen dute dauka mugimendu gainera. Ez que daude boss batzuk adibidez agertu den txakur moduko hori nola eskibatzen duzu. Ez daukazu abiadurarik eskibatzeko da, ia ezinezkoa da egongo da eraren bat, Nio, ez dut ikusten erarik ikutua izan gabe akatzeko. Adibidez boss hau bai. Eta leheno ikusi dugun begi hori, hori kostatu zait, hau adibidez, segunta ze pattern hautatzen duen, azten da bueltaka zura aurpegian, eta zaila da,
Lameatu behar duzu pilo bat. Flyer. Serio? Flyer. Anuntzioa bezala. Hau guztia badakigu. Tutoriala egiten diate jokoa amaitu dudanean. Bos hau adibidez, bueno, bai, hau posible zen. Zenbatzutan erasotzen ditu gainetik, bestetan azpitik. Bos hau ez da mugiten tokiz. Orduan, bale. Hau zen, ez du zenturi da, tirokatzea iskina batetik eta jazta. Ui ama. Olozurion. Ba, ez dakit zer den, zer da, bosen diseinua edo... Diseinua orokorrean. Txajokoa ere ez dago gaizki, Ez nuke jarriko Super Nintendoaren Olimpoan, baina... Go back in time. Hortarako ez dugu erabili, Ah, bueno, claro, Firebrand iraganen izan zena. Bosta dago ere, bastante kurioso dago. Hau ondo egina dago nik uste. Hau da, hau ezin da eskibatu. Korrika egite duzu baino gehiago, eta saiatzen bazera egan egiten bere gainetik, gelditzen da zure itxoiten, eta ez doa jola izkerre edo eskubi saldatzen badiozu, jotzen zaitu, bai ala bai. Ez du zenturik. Megamanen adibidez eskibatu ditazkezu denak. Eta Castlevanian ere esango nuke gaizarela eskibatzeko bosak eta bar. Bos batzuk loteria irabazi dute haien izenarekin eta beste batzuk flyer Bekowski flies. Bai, guztiz. Somulo. Todo muy grave. Hipogrif. Gure laguntxoa. Arma. Mi arma. Gure palanks laguna. Eta orain, espazioan begira. Uste nun Megaman agertuko zela hor goian, baina tira. The End. Abira ze The End polita. I have a problem. Ez du jarraitzen. I have a problem honekin. Hori zen amaiera. I ask. Presented by Capcom. Eta orain zer. Kefir. Delirer. Shigetir. Bazpa, apuntatuko dugu, hori.
A ver. QFF, KNRR, DLR, XGTG. Ez dituzten jarraitzen. A ver. Compro la A. Gitorri Street Fighterrera, ez. Venga, oroitzen zerate. Continue. Bitu, mantentzen du. QFF, KNRR, DLR, XGTG. End. Mantentzen du, oza, eman diot. Zenik esango nuke beste zer ikusi nuela. Hau ez zen existitzen. Mierda hau ez zen existitzen. Mierda hau ez existitzen. Ikusi nuenean nola pasa nuen Palanx hasieran lehenengo orduan jolastu nuen hortan. Pasa nuen eta esan nuen ezin du izan kredituak eman dizkit eta pasatu jokoa no tiene sentido. Eta irakurri nun lortzen baituzu gauza guztiak utentzera Palanxen gana irabazten diozu eta gero dago beste pantaila bat. Eta horregatik neukan bastante sospecha hori ez zela amaiera. Spoilers. Egia esan, imaginatu, ez banu begiratu. Jokoa pasa nun lehenengo ordu terdian, eta GG well played. Horrutziko nukeen. Baina ez. Manekien beste zerbait zegoela Palanx ondoren. Badakite kaitzari ez zegoela gustatzen giak begiratzea, bino gau. Gelditu nintzen, bueno, pues lehenengo ordu terdian pasatu bideo jokoa, eta behin zer. Horregatik behintzat irakurri nuen. Osa, ez dut irakurri gida jakiteko zer egin behar dudan, baizik eta jakiteko haber jarraitzen zuen jokoak edo. Espero barkatuko nauzula. Eskerrik asko estainu pasatzagatik zaindu. Eta ondo segi. Ba hori, ekaitza please, don't hate me. Baina kasu hauetan gida begiratzea esango nuke ez dagoela gaizki. Ekaitza Bruce. Thank you. Taleno kontatu dan save statea. Save state egin dut, ze banekien zen bossaren aurka galdu dut, eta banekien zela berriro farmeatu, orain egiten ari naizena. Farmeatu potixak erosteko. Bueno, edabeak potixak baditut, baina edabeak erosteko farmeoa, eta galtzen banun berriro farmeatu behar nun. Bueno, kasu hontan uste dut save state egin dezakedala, ez egoteko hemen farmeatzen, galtzen dudan bakoitzean. Zorionez, behin bakarri galdu dut, baina bestela izango zen ezen denbora galtzen dut farmeatzen. 15 minuto? Igual ez hain beste baina tira.
Behintzat badugu Demon's Quest pixkat gehiago. Eta Demon Quest pixkat gehiago izatearen honena zer da? Extela segituan datorrela berriro. Hori da hemen mundu guztiak nahi duena. Gure kalkulu horria ikusi. Don't lie to me. Beste bat erosteko madre. Nahi torte oso hona edukitzen ari. No, beste bat. Hogeita mazazpi GP, ez dakit zergatik ari nintzen irakurtzen 330 eta esan uste nun gutxiago neukala. Mesedez eman handiagoak. Horrek askotan edukitzen ditu handienak. Zen azk. Hori da behar dudana. Imaginatu hau ikustea, €1. Behintzat, grafikoki zer diozue? Grafikoki potentea da niretzako, Osea, artea oso ondo egina dago, nik uste. Niretzako artistikoki joko bastante potentea da. Baina bai egia esan Mode 7, mapako Mode 7 soberan daukat. Ez dagoelako esploratzeko, gongo litzake guaiago mapan zer gehiago egiteko aukera izatea. Ze bai, Mode 7 daukazu eta zertarako balio dit. Posio zenun menu bat egin eta Mode 7 hori aurreztu. Total, balio duenerako. Hola, bai. Batzutan zortea dago hemen, Hori da. Lupona. Piun, mira. Bello bostekoa dira. Bostekoa, hola bai. Haupa bostekoa. Ona. Bosteko pilloa. Leheno agertu zizkit 310 ematen zituztenak. Hola bai, 354. Ez, hau ez dut nahi.
Venga. Zema zen, 76 gehiago. No. Listo. Berreunda zortzi. Hola, bai. Ui. Hau jarriko dut, armor. Partida gorde. Eta... Bai, ema, bosa. Botoi ez nahaztu nahi. It's time! Hau ez? Zut bai. No me suena nada. Botere guztiak erabili behar dira. Hori alda final bossa. Zeratik ez dut mini honetan. Someone can explain. Ez dut ulertzen. Zeratik ez daukat spell bat ere? Ematen dien batak. Ikutu dedakatu nahi. Igual ez duen bizitzari ya, Ulertu arte zer egin behar duan edo non jo.
beste botere batek. Serio, horrek mintzen duela? Igual eskibatu behar dut une oro... Ulertu arte ez dut botixari gastatuko. Forma bakoitza botere ezberdina, eta forma hontan zer? Bire brando? Ai, badauzka. Arrazoi. Horren behiratu dut. Ez dio mintzen ez da ez. Sí, hombre. También te corren paquetes. Ay, macho,
idea. Zen daiteke pertsona bat horren paketea. Bai, izan daiteke pertsona bat horren paketea. A ver, deme, pentsatu pixkat, mesedez. Think a little bit. Ni esnesak nola ditzen dio eskanlenen filtroari gazteleraz? Ez dakit, txoina. Legendary Gargoyle. Televisor antiguo. Deitzen dio. Ez da zer. Forma. Imposible activarte, o sea, has visto en lotería. La Cristo en lotería. No vais a auto a morir.
Es que mierda habría, tío. Ez zentzua honek. Ah! Zer zentzu dauka honek? Someone can explain, please? Bea, honek kentzen dira baita ere. Nolabaitek esplikatzea boss honek ze zentzu daukan. Hausazko bossa da. Eta inork ez esatea kontrakorik. Arantzen gainean. Honek ere ez dut ez dut ulertzen. Osa, ulertuz desatzen jazuna, ni ez dut ulertzen nireko kalekuan aldaketarik badun edo ez dut.
Osea, ez diot zentzu hartzen. Azkena. Bai, osea, ulertzen duzuk esatu duzuna, ez dut ulertzen zein den bumeranoien logikarik baldin badu. Hilda nago. Hola, mierda hori da okerrena. Ezin da eskibatu. Beiratu interneten, a ber. Aginduak ematen. Anteko adibidea beti ez. Eskerrik asko. Honek ez du zertxorek enten, honek bai. Ai.
Derecho. Dizki osazten mila toke, Eta ez du hil nahi. This was insanely hard, and the best strategy I found for defeating it is as follows. We use the ultimate gargoyle when fighting him for maximum damage and defense. When it is in dark demon form, uste dut imaginatzen dela. Equip yourself with the armor talisman and concentrate on the demon. When it morphs into dark angel form, swap to the fang talisman to maximize your damage. Latch onto the wall to the left of the angel at about head chest level. You are left to ensure that you will maintain your grip on the wall if hit and fire away like there's no tomorrow. Bai, bino ez du zentzurik, osea, legendary Ultimate Gargoyle. ¡Ay, la virgen! Beira zer daukadan. Ultimate. Ez naiz fijatu hontan. Beste forma neukan eta ez diot kasu zipitik ere eskerrik asko norbait. Gusta altura honetan ez nau jotzen orain? No. Saihesta galtaientzako da guztiz ados. Trinitik zioena. Saihestu hau. Ez daukadala jintzen nahikorik orain. Zema bizitza dugu monstruonek.
Pixiteran hijoa. Baina behintzat orain hasieratik egingo du ultimate gargoile. Bueno, listo. Orain da unea. Entzuten da, ezta? Pa. Bai. Ba, listo, let's go. Guazen monstru hau tankeatzera. Naiz eta horra azpian egon jotzen, no? Ezagin onden hobeto egotea. Ze total, toki guztietan jotzen nau. Hortutan ematen du bola horiek saiesten dituela edo desbideratzen dituela. Zenbat toke izango dira? Berreun. Enez konturatu. Naiz konturatu hiltzearrari nintzela. Nindoan nik uste. Tomo mierda hori. Elektroi hori da ustak zer den. Taldean hobe.
Bertso inteke. Gehienetan ez zintzai, jo. Hau izango da Dark Angel. Askotan pentsatzen dut, bidimentxotako jokoak oso zaila dira orokorrean. Irudimentxotako jokoekin hainbeste sufritzen dut. Normalean ez dut lehenago pasatzen ditudala. Baina ber, hori Demon Soulsekin ikusiko da. Ea, denbora gehiago, gutxiago, zer behar duen. Hilko nago. En YouTube en Daredemon no da mi brillatu, vale. Begiratu duztu jada. Ze pasatute 2 segundotan, ez? Eskibatzen dute. Gauza guztiak eskibatzen dituzte. Honi behin baino gehi, adibidez, honi behin baino gehiagotan erasotzen diote. Ai. Mira, hor. Ez dutuko duzona beste biga.
Jarraitu izan boratxo sentitu esostu den bat kolperen ostean. Betirako. Hori da. Fijatu naiz bai, betirako ez. Ba, zailago, Ez dut egin besteko Federik, Zenbat toke diren esaten dut? Kontatu. Scrollak erabiltzen ditu? Del dos scrolls. Me imagino es dura armor beharko, claro. Contrato a tiempo parcial ahí.
bumeranak ere eskibatzen du dena. Imagino, erabiltzen dula edge. Eta ez dula erabiltzen edge edo garra edo hori. Klau. Eta ez dula erabiltzen defentsa nire zela. Sí, hombre. Ay. Botoi gehiago, Buah. Imposible. Imposible. Gaur ere ez dut pasako. Mierda hau. Cago en la leche. Bai, esan diezadakezu. Esan diezadakezu, barkatu.
Horatzen dut zein zen bizitza kentzen zuena, honek? Honek kentzen zuen gehiago? Edo honek? Zuta honek kentzen zula gehiago, puede ser. A ber, hori den... Deki. Ostra! Jotzen dizkiot toina bastante gehiago bestearekin. Bueno, eskibatuz nahi gabe hori, Venga, esaiatu benetan, zer da zailagoa? Hau, ala... Demon Soulseko boss bat. Bossen bat. Ez bosten bat, bossen bat. Ostra, naiz fijatu, bizitza garen nengoela. Badago Palanx. A jugar a Palanx. Palanx. Ba, hori da jolastu nuen lehenengoa. Ni jolastu nuen hori. Palanx da bare bat bezala, ez? Baina armadurak azkenan dela pixkat. Hola? Hori da jolastu nuena. Horrera iritsi gintzen, pasan nun hori, eta horrutzen nuen. Lehenengo bosa, ulertzen dut. Pero bueno, nik aurkitu nuen lehenengoa.
hasiera batean Demon Soulena ez zitzaidan gustatu, konparatuta beste joko batzuekin pixkat beatemap gehiago, ez? Zu jolastuzu Bayonetta bat edo lako jokuren bat, eta pertsonaiak beti erreakzionatzen du berdin. Baina hemen ez. Segunda ze arma difunta segunda ze, abiadura aldatzen da, bere erasusteko modu aldatzen da, eta ez dakit, ez negoen momentu hortan olako zerbait jolasteko. Eta haute. Pentsatu, joko hau ez da bidezkoa. Beste aukera bat emango dugu. Jokoen zakarako egartu, Rainworld jokoan bertan berautzen dituen berrita, da nire gogokoan honetarikoa da. Rainworld. Barkatu, zer da Rainworld?
Egan egitari utzi behar dut. Unfly. Ugari da. Zelako dominioa, ke ba? Ke ba, oso gaizki dena, gainera... Euskara desesperatzen hasian naiz, Gehiagizkoa niretzako bitxo hau. Zenbat toke ditu prostitutu honek. A ver. Berreuneko bizita jartzen duen. Berreuneko bizita daukala monstro honek. Bueno, bakoitzak esaten du mierda ezberdin bat. Ba, itxantxetan esan dut. Guztiz ez nekin oraintxe bertan begiratut. 200 HP jartzen du. Baina honekin kentzen diozula 8.3 buru dituenean. Eta honekin... Eta... esango dut. Eta dagoenean egaldun forman...
Egadun forman dagoenean bakarrik bi edo lau. Begiratu zuzuk ere berreun zirela. Nik orain begiratu dut. Honekin bai, ez dakidala zer egin, ez dut ulertzen, no pattern. Pattern. Gabituenan bere azpian eskuman jartzen basa, ez ditzazkezu bumerana. Gehienak bai, bino batzuk botatzen ditu goraka. Eta horiek ez ditut ikusten. Eta beste forman dagoenean bindu. Bai, hori da pixkat orain aldatu nahi dudan estrategia. Oiek ez dakit nondik datozen. Igual alde batetik bestera korrika egitea hobe da. Prostituto. Ez. Ez dago leku segururik, oza, hemen gelditzen baldin naiz, goitik etortzen zaiz bat. Gainera da, hola zerri horren errua dira. No zerria de mi.
dela hitbox handiagoa den. Ei. Llama. Bola da okerrena, bola hori elektrikoa. Ene bada. Bat joko dit baino tira. Goian eskuman probatu du. Horrek emango aldit.
Zailago, igual da baita den pixkat. Zorte pixkat edo ikustea. Al pixel. A ver, da ez dinezkoa, nolak entendio dela zortzi. Nola posible izan que entendio dela zortzi. Da, imposible. Ai, berreun zati zortzi. Zordu da, eta ez dut azaldu oraindik, ez que ez zen azterrik. Hor zenbat kendu diot. Berreun zati zortzi, eman dizkiozunak, baino egun gutxiago, ez dut ulertzen. Ez dut ez ulertzen, ja.
ja. Euskal zenbat abetan joduan, baina bai. Leave me alone. Ahorita vos estás muy jodido. Mierda. Alde batetik eta bestetik bost aldiz joten badiot, hogeita bost dira, ja, fijo. Hori edo ez du kontatzen. Hor ja bost. Hori edo tiro ez da mila aldiz jotzen dela, behin bakarri jotzen dela. Ez eman mierda da. Bideo bat ikusi behar da.
Mira, baten bat dela eta ez zer... Bodak deskargatzen, beti deskargatzen ditut. Eta egia esan batzuk igota dauzkat beste YouTubeko kanal batera. Baina ez daude ikusgai, ez dakit zer egin. Azkenean ez daukat tokirik dena sartzeko. Ez dakit merezi duen gordetzea, hor daukat pixkat asuntoa. Ez dakit gordetzea merezi du. Normalean gordetzituz behintzat gamer hauntziko analizientzako irudiako hortik atetzeko. Edo GIF animaturen bat, edo lako zerbait hortik atetzeko. Eta batzuk hori igota dauzka YouTubera, bine ez dakit merezi duen esatea horretu dela, hori tira, beti deskargatzen ditut. Eta gero ez dakit borratu, ez que direktu da pila. Googleen zerbitzari eta aprobetxatu, bai. Gauza argitaratzen ditut edo ez, edo jarraitzen dut izkutuan edukitzen. Googleen txoioa ere amaituko da inoiz, ez? Entzen dut pila bat mierda horrek, Bai, behar dute gehiago jarri dute martxan hori zalantzare gara. Baina nik uste dut iritsiko da puntu bat non borratuko dituzten gauza. Zagit, nork ikusiko ditu zuzenekoak. Kanal principalen ez ditu jarri nahi. Nork ikusiko ditu zuzeneko horiek. Denak segido jartzen ditut, titalkorenak bezala. 20 orduko bideoak. Merezi du ez dakit, ez? Ez dakiten pixkat Diogenes. This is the last one.
Ez dakit adibidez, Tasio Zudupek igual dauka gehien, bizita gehien olako gameplay super luzeetan, eta nork ikusten ditu. Ez baliagarri inorrentzat, ez dako igo barri. Hau, ni 5 ordu saiatzen, 5 bakatzen. Biatitu gameplay horrela atzetik edukitzeko eta oso gutxi daude. Igoko dut, bestela. Osea, ez dakit. A ver. YouTube. Demon Crest da. Demon's Crest Final Boss. ¿Y si me ocupan mi casa? No. Cho. Ah, vale. Bloqueador de anuncios. Te hacen que te salte la... Barkatu. Bost minutardo, no? Ikusi duzu noleno. Eraso dauka jarrita une oro, se la suda. Este da jola, o sea, venga, aurrera. Bider dago, ¿Listo? Osea, honekin hau jarrita, eta venga, tirokatu, eta etxera txibiribirin gongon. Eta listo?
Hau da, inparekin zauna. Impori ez da... Bueno, hau da taz. Hau da taz. Ni berdina egin dut, orain arte. Berdin. Berdin. Neu sinesten dut. Ez sinetxi hau gezurra da. Nola daki non erori behar duen eta non ez. Gezurra da. Gezurra da. Beste saiakera bat emango diogu. Total ja, ez dugu afaldu. Cago en la leche. Stage 1 denial. Bai, guztiz. Inorken nindun sinisten, eta gero gertatzen direnak. Ba, horrela jolastuko dugu. Ostra, naiz konturatu. Naiz konturatu edo kendu dit. Ei, hostia batekin. Bai. Horri engeru deitzeko adorea eduki behar da,
Iruli. Aingeru biblikoa, oso biblikoa. Nago zoiztu, bine, eske nire konzentrazio guztia dago. Ez pentsatzen, igual... Naiz oso inteligente. Paliza biblikoa baino okerra da. You die, motherfucker. Oye, ama. Nola eskibatu daiteke hori? Ez tas ziren. Can you explain me? Can you explain me zer egin dudan ezberdin lehenengoarekiko? Ez bigarren protas horrekiko, baizik eta lehenengo tipoarekiko zer egin dut ezberdin. Bueno, hiltearena pixa gaixi atera zait. Sortea dela, ez? Eta sortea, egun erasotzen badizu eta akatzen bat zaitu, gauza jotzen bat zaitu, akatzen zaitu, eta ez zaitu jotzen, pues... Zepestak ez di ez zertxo ere eskibatu.
du zentzurik. Turbotxi izan diteken mina jasoko duzun bakoitzan armadura jartzea. Horre ere. Predikzioa egiteko ere zail dago, Perrikeria. Ez du zentzurik. Naiz fijatu ere egin. Emozionatuan egon aurpegian jotzen ari nintzaiola. Zakurraren puta. Nik gaur pasatzeko ilusia neukan, Uy, ama. Justuan. Esa triste vida alternativa. Todo desesperado, tío. Ninguém gehiago eman dio la diru.
Porfa, please, esne gainakin. Horra adibidez. Oi, ama, bazen garaia. Ostra, ez dut ez da... Ospatu nahi ere ez dut. Zantar zerri honekin, ostra. Hartu zerbait nire osasuna, garaipena. Pena gehiagorekin. Pena da letra larritan egon behar duena, pena. Txo. Zer egin dudan ezberdin, ongiaren jainkoari errezu egin beharrean gaizkileen deabroei egin diet errezu eta hori izan da, ezberdina. Berriz txapa hau. Bueno, joko bat gutxigo. Bai, egia esan bai. Malde joa toki guztiratik toki guztira dator. Eta orain berriz kredituak ikusi behar ditut. La Virgen. Hausaz izan da, egin dudan ezberdina izan da, nik uste dut, behintzat ezberdina dire animazioak. Benetan, egin dudan ezberdina izan da, mugitzen zenean, esango dut, 3 buru zituenean, askoz hobeto eskibatu dut, leheno baino, askoz hobeto ez dara, bino hobeto bai. Hobeto eskibatu dut. Lehengoan baino hori da nik uste dut aldaketa bakarra. Ze... aingeru azenean ez dut ezer berezirik egin. Izan da tankeatu zuzenean. Obnunu. Baina tira. Badakit brometan diozula, bino hola pixkat analizatzen estrategiari gabeko bosa, nahiretzako behintzat. Eta ez dut sinesten ikusi dugun gameplaya taz ez denik. Ez dut sinesten. Ikusi beharko genuke speedrun bat de horrelako zerbait. Baina ez du zentzu nola daki nola eroriko zaizkion tetxoko harriak. Neri batzuetan ez zaizki separatuak erori. Neri batzuetan bi
bata bestearen ondoan erori zaizkit. Eta honek beti eskibatzen zituen, ez du zentzurik. Igual logika bat dauka, ez diot ikusi. Jagoera joteko ordua, zer bat azalduko dut, pero... Que rabia. Zagit zorrutan jarri nahi zen, zorru dira. 3 ordu eta 20 minutardo. Eta ala ere ez dakit zorrutan hasi nahi zen, ez dakit alako matematikarik. Zazpi tarde. Ba, igual berronda, osea, 2074 saiakeran hobeto ez zino be, batera zaio. Ha, izan daiteke, bino speedrun bat ikusiko dugu orain. Speedrunen amaiera edo lago zerbait. A ber, nola egiten duen, igual bugen bat erabiltzen dute. El bugardo. Legendary Gargoyle. Orain egiten aldute olako aurkezpenik bideojokutan, pertsona guztien izenak eta guzti hori. Griwon. Nahiko aldiz won egin dit neri. The Crest of Fire. Ai, ama. Megatxo. Ez da? Nintendoren jokuetan ez da ere? Pentsatzen ari naiz. Joko berria hola jolastu dutena, Kirby Switchekoa, Lost City edo pixkati asmatzen ari nahi hiri batean gertatzen dela, hola, edo bueno, lur planetara jaisten dela, edo irortzen dela lur planetara hori. Hori jolastu daukat eta pasa dut. Nik ez daukat Switcha, jolastu nire azkeneko Nintendo joko guian izan zen, bale. Ba, hori jolastu dut, ez nire Switchean ez ezerrez, bino jokoa osoa pasatu dut, beste pertsona batekin. Eta ez dakit hor alakorik bat zegoen. Baina oso klasikoa zen gauza bat, eta galdu du. Hala. Benetako amaiera. Imprimir pantalla.
Start select RL. Ez dirudi inora dijoanik. Bai. Eta ja, menura ez. Presente bai Capcom. Eta leheno hemendiko 20 segundotara. Pasaitza adierazi dit. Me esango nuke orain ja ez dagoela ez derrez. Berriro jokua. Hogei segundo. Tikiti, tikiti. Ez dijo inora ya. Bueno. Pasatuta bezala. Eta orain ikusleen une gogokoena. Mira, ya ze polita. Speedruneko eguneko egun arauetan jartzen du bitindar demon is not required. Mira. Demon's Crest. Ezabatu. Bueno, honena da. 10 ordu asteko hontan jarraitzen dudala. A ver. Busque en 100 basureros. Bideo hauek, Zer gertatzen bideo hauekin. Hauek ere bai, Si me río, pierdo no sé cuánto dinero. Zergatik hau. Demons Crest. Dark Demon esan duzu dela. Dark Demon Speed Run. Speedrun plus Dark Demon. Falange. Yep. Another one. I might say a detail. This is not a part of the run. It's just an extra. An extra. Bueno, jarri dugu pixka azkarra. Eta zergatik speedrunean ez dago hau, Ez daukatelako ideiarek nola pasa. Pitu, izkina hortan ditzen da, Baina ez dira sortzen ez erortzeko... Ez dago rodearik. Ez dute hau pasa nahi. Toki guztietan ematen dizu. Hori bai, ez dauka potixarik. Eskibatzen du gehiago, ez du tankeatzen. Yes!
Yes. Yes! Eskibatzen du pilo bat, eta ez du... Vale, pues listo. Lehenengoa zer? Ezakit zerri erantzuten diozun hor. Ze... Konturatzen naiz, igual... Ez dut nahiko alorik egin. Ai, bueno. Pues hau da Super Nintendo gelditzen dena. Hau da gelditzen dena. Ez dakitze izango den urrengoa, egia esan. Ez dakit zertarako gogo daukadan. Azkeneko jokoen amaierak zailak izan dira. Jaganek beldurra ematen dit. Bi ordu, gezurretazko 2 ordu horiek. Lehengo bide hortan agertzen zela ingeru folitaren speedruna. Vale. Bueno, hor geldituko da. Terranigma, Secret of Mana eta Earthbound. Asko ez du rune egin baina gertzen zen. Horrekoan niri ere esan zidaten, ez dudala... irabazten duenan joku bat edo gaientzen duenan joku bat ez dudala ospatzen. Egia da, ze iristea momentu bat speedrun batzutan esaten dara, bueno, pues ya está, pasen garaia. Osa speedrunetan joku batzutan esaten dara, bueno, venga, deu. Listo, bada gutxigo. Badago momentu bat nun ja... Osa, joku esploratzen dudan bitartean beste gauza bat esango zenuela uste nuen. Ze uste zenuen esan behar nuela, zerren inguruan. Amaitzearen inguruan, bai, iristea momentu bat esan duena, ja, está, gozatu behar nuna jokoarekin, eta ja amaitzen dut, itxi behar delako. Lasterketa egunan ez zen asko run egiten. Run egiten ez noa gaizki. Mediarekin konparatuta. Ba, elite horiekin konparaturik, ba, ez dut uste bino. Baina run egiten ez noa gaizki. Ai... Beno, zer diozu? Igoko ditut nere VOD-ak, nere bodak, nere ezkontzak, igoko ditut eta publiko egin. Merezi du batzuk igoak dauzkat ja, Eta ja berriro ere espazioa gelditu naiz. Así que edo borratze ditut, edo igotze ditut eta borratze ditut. Ez, beste bat daukat. Beste bat daukat. Bueno, ez ditut esango, bilatu. Bilatu hortik, eta listo. Pues ya está. Ya está. Super Nintendoko bi gelditzen dira. Hau izango dira beste 20 ordu. 20, 40, eta 60, 100 ordu. Benetan, izango dira. 100 ordu. Ez dakit zein hartu. Bot guztia bideo luzetan batzen ez baditut. Osea, banaka posteatu. Uste banaka ditut, Batzuk igoak daude, bino ez daude ikusgai, eta uste dut banaka igota daudela.
Zergatik diozu, hobeto banaka? Zergatik? Silkel Naber, zin, hostia dago. Beh, hori izango da bot bat. Bot fijo. Hamabi orduko bidea dela ikusten badut agian paso egingo nukelako. Ja. Ja, bino hori pentsatze dut baita ere nire 3 orduko bideoekin. Behintzat igual bai moztu gameplaya bakarrik, eta ez orain ari naizen buelta guzti hauek. Ematen ari naizen buelta guzti hauek. A ber, 100 ordu gelditzen dira. Apirilontan jolastea bastante gaizki. Batez ere igual egun hauetan ja lat. Egun hauetan pixkat lat. Igual hemendik zeo zer ateratzen dut. Azkeneko buelta hori divertigarria dira baita ere. Osea, hemen komentatzen dudana, esan nahi duzu. Utziko ditut orduan. Hola, suelto. Osea, igotze ditut tal cual. Bueno, igo ezazket tal cual. Hori ba, hemen nahiko lat. Hello, sorry for bothering you. I want to offer promoting your channel viewers, followers, views, chat. The price is lower than any competitor. The quality is guaranteed. Ez eskerrik asko. A ber, nola baneatzen dugu? Hasiko gara hasierako pantalla kenduta horrek zure bideoak ikusiko ditu. Bai, honek bai. Steam Rise, what? Bai, ezin dut. Nola suntxitzen dut pertsona hau? Ban. Eta bai, nola kentzen da hau? Ema. Ema. Hola, xe. Hola, xe. Ba, bikain. Pentsatzen ari nintzen bezala. Nik uste dena da Jagane izango direla 20 ordu, hainbeste saiakera eta bar, zema pantalla ditu Jaganek? Bueno, ez du bajola. Osea, hil nintzen 30 segundutan game over, así que. Secret of Mana iruditzen zait gehiegi 30 ordu. Eta Earthbound fijo. Iruditzen zait gehiegi Secret of Mana 30 ordu. Baina, bueno, ez dakit exactamente nolakoa. Ni jolastu dut Game Boy Advance-ekora Sword of Mana, eta askoz ere motzagoa egin zitzaidan, eta bastante erresa. Baina, bueno, auskalo. Ja zeman mezu, bat.
Administrar usuario sospechoso. Banoala. Badago inor. Hemendik, bueltaka. Nire spammer gogokoena, hori bai. Rekiren gana jungo eran, ez ni ez naiz geldituko. Ez dakit zer den itxusia da, esaten badut jungo gerala eta ez naiz geldituko, ez? Bueno, pues ez diogu egingo putadilla. Ingo dugu ikusi ez bagenu bezala. Zer da? Hau da Valoranteko atera den berria. Sin más. Pixka paketilla, egia esan. Zer gehi gustatu. Eta listo, listo. Banoa. Mila esker. Norbait, nerekin gelditzagatik. Ordu hauek arte. Placer bat. Eta gabon. Beste bat arte. Aio, aio. Horregatik jatzen dut amaieran. Bestela ez daukat viewerrik. Agur.